Kaixo, ongi etorria, lehendik erabilia izan duzun eskala errepasatuko dugu. Kontuan hartu eskala zer den, errealitatea eta paperean duguna antzekoak direnean, proportzioa dagonean, eskala izango da antzekotasun arrazoi hori, beraz zatiketa bat da. Eta jarri behar dugu distantzia planoan edo mapan eta izendatzailea distantzia errealitatean. Bi motatako eskalak daude, bat da zenbakizko eskala, denean bat zati zenbaki bat, bat da planoan edo mapan eta beste zenbakia errealitatean, biak dira unitate berdinekoak, hauek dira zentimetroak eta hau ere beraz zentimetroak dira, eta bestea da eskala grafikoa. Eskala grafikoan azaltzen da hemen bezala zuzenki bat eta zatituta dago. Zati bakoitzak hemen esan nahi du adibidez 0tik 10a, 20, 30, 40 eta behan jartzen du zer diren kilometroak, metroak eta abar. Guk neurtzen dugunean, hemen bezala, jarriko dut, zentimetro bat. Horrek esan nahi du zentimetro bat planoan edo mapan, errealitatean 10 kilometro direla. Hau nola pasatuko genuke adibidez, eskala grafiko hau zenbakizko eskalara. Era hontara. Jarriko dugu bat zati eta bat zer dira zentimetroa. Eta behan 10 kilometro. Beraz, hoi horrela baldin bada, badakigu zenbakizko eskalara pasatzeko jarri behar ditugula biak zentimetrotan. Bat zentimetro eta behan pasa beharko dugu kilometroak zentimetrotara. Hortarako gogoratu zaitez dugula kilometroa, hektometroa, dekametroa, metroa, dezimetroa, zentimetroa, milimetroa. Kilometrotik zentimetrotara. Bat, bi, hiru, lau, bost. Beraz, bost zero jarri behar dizkiot. Bat, bi, hiru, lau, bost zentimetro. Eta horrek esan nahi du, izango litzatekeela zentimetroak kentzen baditugu, bat zati eta honek esan nahi du milioi bat. Eskala hau eta eskala hau baliokideak dira. Hau da grafikoa eta hau zenbakizkoa. Orain egingo ditugu ariketa batzuk. Adibidez hemen plano bat dugu eta ikusten den bezala zentimetro bat 40 zentimetro dira. Has gaitezen neurtzen atea. Atearen distantzia zein da? 0, bi zentimetro. Beraz, bi zentimetro bider zerrekin egin behar dugu? 40ekin bidertu. Ta ateatzen zaizkigu 80 zentimetro. Hori da atearen zabalera. Bestetik jarri dezakegu gelako luzera. Neurtzen badugu 0tik 13ra. Beraz, 13 zentimetro bider 40. Berdin, 520 zentimetro. Hau pasatuko dugu metrotara. Zentimetrotik metrotara bat, bi. Beraz, bat, bi, 5,2 metro. Zabalera. Gela hontako zabalera, 11,3. 11,3 zentimetro bider berriro 40, hor jartzen duen bezala, berdin 452 zentimetro. Hori pasa behar dugu metrotara. Bat, bi, bat, bi, 4,52 metro. Ezkerrean Estatu Batuak ditugu eta eskubian Brasil. Orduan neurtuko dugu adibidez Rio de Janeirotik Brasiliara zenbat kilometro dauden. Eta hortarako eskala aurkitu behar dugu eta hemen dugu. Zer jartzen du? 0tik 170 kilometro. Eta distantzia zentimetro bat. Zer egin behar dugu? Neurtu behar dugu Brasiliatik Rio de Janeirora zer distantzia dagoen. 0tik hasi eta 4,6. 4,6 bider 170 kilometro. 170 kilometro, berdin 782 kilometro. Daude Brasilia eta Rio de Janeiron artean. Beste mapa honetan ikusten duzun bezala eskala anitza dugu. Batetik dugu goian 0, 100, 200, 300, 400 kilometroak, hori eskala grafiko bat da, eta behean 0, 100, 200, milak, beraz, bi eskala grafiko ditugu. Zergatik azaltzen dira miletan? Ze Australian, Estatu Batuetan eta beste estatu askotan milak erabiltzen dituzte eta ez gu bezala kilometroak. Eta bestetik jartzen du zenbakizko eskala. 1,9 milioi. Eta nola egin da mapa hau? Azimutal ekibalentea edo baliokidearekin. Ikusten duzun bezala, longitudeak eta latitudeak ez dira paraleloak. Ikusten duzun bezala, joango dira elkartzen ipar poloan. Kalkulatuko dugu Las Palmas eta Madeiran arteko distantzia. Orduan, jaitsiko dut, hemen dago Madeira, hemen dago Las Palmas, eta neurtuko dugu ze distantzi dagoen. 0, bat, bi, hiru, lau, bost, 6 zentimetro. Hori jakinik, igoko dugu zerotik ehunea. Ikusten duzun bezala, zerotik ehunea dago 1,1 eta 1,2 artean gutxi gora behera. Orduan, erabiliko dugu 6 zentimetro. Bider eta eskala esan dugu dela 1,9 milioi. Orduan, egin behar dugu 9 milioikin. Hori ateratzen da Eta lehen ikusi dugu zentimetrotik kilometrotara pasatzeko egin behar dugu bat, bi, hiru, lau, bost. Beraz, koma, bat, bi, hiru, lau, bost, hor da koma. Horiek zentimetroak baldin badira, 540 dira kilometroak. Baina batzuk ez dute kilometroak erabiltzen, mila baizik. Orduan kalkulatuko dugu baita ere zenbat mila diran. Hortarako erabiliko dugu beste bide bat. Hiruko erregela. Mapa zentimetrotan, errealitatea miletan. Orain, proportzioa behar dugu. Eskala grafikoan beheko aldea erabiliko dugu, milena. Orduan jarriko dugu zerotik ehunea 1,8 zentimetro. Beraz, 1,8 zentimetro dira 100.000. Guk zenbat neurtu dugu Las Palmasetik Madeirara? 6 zentimetro. Beraz, ixa da behar duguna. Eskalak zer dira? Proportzionaltasun zuzenekoak bai. Beraz, izango da 1,8 seiren berdin ehun zati ixa. Bidertzen pasatzen badugu, 1,8 ixa berdin ehun bider sei, seiehun, eta egin beharko duguna da, ixa berdin seiehun zati 1,8, berdin 723.000. Eta honekin eskalak ulertu dituzuelakoan, beste bat arte, agur!